Bernard Chalaberiniz. Sophie Landarten semea. Behar dugu zure laguntza, ongi. Eginen dut. Posten nahi nigandunan interesak. Interesa bat ere, Mateo. Zer nahi du zuen etxeko Andre horrek? Kontrabandoko zeo zer, edo? Zure premia dute. Inork ez ditu paraje hauek zu bezain ongi ezagutzen. Hau ez da ongi emaituko. Emakume bat? Ba. Ez genuen antzekontu egapatuta. Poner en marcha una red es una tarea muy por encima de sus posibilidades. Gracias, pero no fumo. Me alegro mucho de volver a verlo. Un té, por favor. ¿Dos tés? No, no acostumbro. ¿Café quizás? Tomaré una copa de Jerez. Gracias. Solo los ingleses y los fascistas refinados toman té. Lo sé. Yo soy inglés. En cambio, no se gire. El hombre que la ha seguido hasta aquí y que ahora nos vigila desde la barra también ha pedido té. Mi nombre es Jack. Trabajo para los servicios de inteligencia británicos y confío en usted. Disculpe el repentino silencio del caballero. Me estaba informando de cierta dolencia un tanto embarazosa e íntima. Sífilis. La discreción es nuestro lema, señora. Señorita, ¿no le importa? No debe preocuparse. Los camareros aquí son de fiar. Iré directamente al grano. Estoy dispuesto a darle ayuda financiera y logística. Eso sí, trabajará en paralelo al servicio de inteligencia inglés, sin integrarse en la organización. Será miembro del club, pero sin carne de socio. Bueno, a ver si he entendido bien. Cada uno a lo suyo. Usted té y yo Jerez. Lasai. Pasatu da. Arraizkutik kanpo zaude. Ordu batzuk eman dituzu lotan. Atxeden egun pare bat eta hobeto egon ez zara. Bezain orte ez jakitea. Ez erganin hori hemen izan izenik. Parte emateko obligazioa daukat. Ez. Mesedez. Ezin dut bertzerik egin. Bala zauri bata. Ezin aparte. Pertsonen aurka tiro egitea delitu da. Eta egi ezkutatzea ere bai. Guardia zibilak tiro egin dit. Susmatzen nuen. Baina ez dut bertze tenbiderik. Zer duzu, Angela? Ezkontzara etorri zen gizonari
Tiro egin diote. Bernardi? Nola dago? Ongi, baina odol asko galdu du. Irten egin behar dut. Lasai, atxedena behar duzu. Agitza ahul zaude. Zure senarrak. Bai. Salatu eginen nau. Inork ez zaitu salatuko. Entzun? Angela! Lagundu idazu Joanen gelara eramaten. Andi. Poliki, poliki. Si acepta mi propuesta, bébase el jerez. Luego vaya al baño. Recibirá ayuda e instrucciones. ¡Oh! Discúlpeme. Tengo que ir al baño. Agintariei abisatu beharko nieke, baina mutil hori ezin da defendatu. Krudelegia iruditzen zait. Bernard Sofiren semea da. Ja, zure aspaldiko lagun bat bertzerik ez. Ez gaitu deusek lotzen. Miarritzen ama bat izan zen niretzat. Baina mutil hori ez da gure familiakoa. Zertarako nahaztu? Etzazu egin, Manuel. Ez dut salatzailea izan nahi. Baina konplize ere ez. Aldegin behar du. Gerra garaian galdetzen altzenien soldadu izenen aide ziren. Egintzazu gauza bera. Indartzen denean alde ginen du. Egun batzu bertzerik ez dira izanen. Gerra bukatu zen. Seguro altzaude. Nire lehenguzu Pedrok eluke gauza bera erranen. Barkatu. Ze moduz dago Juan? Kezkaturik nauka. Unibertsitatea pagatu dut, baina ez dut ikusi. Gaur ez da joan eta inorketzekien nunt zegoen. Don Manuel! Don Manuel, kotxe bat bidetik irten da. Eta norbait zauriturik dagoela diote. Larria ematen du. Disculpe, caballero. Se le olvida abonar la consumición. ¿Qué es el cambio? Por favor. ¿Qué le debo? Nada, señor. Les ha invitado el caballero que se acaba de ir. Vuelva cuando quiera y mejórese de su sífilis.
capitán. Está bien, pero la pierna tiene mal aspecto. No hemos querido moverlo hasta que usted llegara. Es su hijo, señor. Juan, Semi, Juan. Lasai, Semi, lasai. ¿No viene ya ese coche o qué? Manuel! Izugarri sentitzen dut Manuel benetan ni. Gurdia ongi loturik utzi dut, nuletzikunin maldan gurpiletan ziria jarri gabe. Jainko arren? Lasai, Emeterio, lasai. Te vienes con nosotros al cuartelillo. ¿Yo? ¿Por qué? Pero si yo calzo bien. Pero si yo no he hecho nada. Bueno, pues si no has hecho nada esta noche, cenarás en tu casa. Y si no, dormirás en la trena. Venga. Agur. Kaixo, Ruden? Hor barruan endredatzen, zer moduz joan? Zakit, gaur joan dira ospitalera bisitan. Non dago ezkila? Eskutatuta, apesak ez aurkitzeko. Beharekin egon behar dut. Ezin dizut erran non dagoen. Mesede ez. Kutsuna eman eta bia erranen dizut. Baina niri utzi. Ha? Tori. Baina bihar etorriko naiz. Agur, Miren. Agur. Guardia Marangui. Ahora sí. Zer modu sentitzen zara, seme? Ongi. Sortea izan dugu, Juan. Sorte handia. Eskerrak lagun batu dan ospitalean. Tirenak eta ez tirenak egin ditu. Nola gertatu zen? Ez dakit. Ez dute osorritzen. Bidean nindoala bakarrik. Bapatean zerbait ikusi dut kamino erdian. Sakatu dio baraztari, baina beranduki. Baina zergatik ez zeunden Bilbon. Sorpresa eman nahi niztuan. Aita harren gogoratu inazturin elbidea eman behar dizuela ari telegrama bialtzeko autoren jabea da, Haztu autoa orain. Baina aita... Egin kasu. Julia.
naziek avioi bat bota zitenan. Eta pilotuak salto egin zinean parakaidasean. ¿De dónde viene? De visitar a un enfermo. En Francia. Es que no hay médicos en Francia. Sí que los hay, pero a las casas de las montañas a veces voy yo. Es más rápido llegar a través de la frontera. Documento. Militarische Acht, lásense von Westreinisch. Perdón, ha sido una equivocación. Puede seguir su viaje. Dankeschön. Dankeschön. Bitteschön. Ich habe diesen Husten schon einen Monat und würde nicht los. Ich glaube, es liegt am Klima. Soll ich das Mittel mehrmals täglich nehmen oder reicht einmal morgens? Estoy Pedro. Ederra. Kaixo. Kaixo, patro. Aurrera. Kaixo, Beatriz. Nola dago, Juan? Tira ba, hobeto. Noiz pentsatzen duzu joatea? Postu eginen da, seguru? Ez dakit. Aita gaixorik dago. Ez dit arma sartzen erausten. Ezin dut bakarrik utzi. Azeitxura ona? Bai? Dori, nentazu. Ui, botoia falta duzu. Bai. Don Manueli etxera etortzeko eskatzekotan. Aitzaki aurrekin utzi dit etortzen. Sentitzen dut, Irene. Izugarri sentitzen dut. Lasai, ume. Ez da zure errua izan. Seguru, hemen da? No, kegandu! Kuidun gutxienekoa. Berandu egin gaitezen. Zergatik dirudin! Behar zuen entregatu! Guardia zibilak alemanekin ahaztuko ziren nire bazeman. No! Alferrik ere gaitun hemen, zinako deus egingo, bazen. ¡Alto a la Guardia Civil! ¡Alto ahí!
Non da Aitatxi? Goian. Da hori? Azkonarra. Aitatxik Donostiara eraman behar du, taxidermistan gana. Taxi zer? Taxidermista, animaliak disekatzen dituena. Akatu egin behar dute? Ez, bizirik disekatuko dute. Nola disekatuko dute bizirik? Ez galdetu orduan. Nola disekatzen dute? Ai, galderak eta galderak. Kontu ze, ez ukitu, koska egiten duta. Lasai, esaite zer gertatuko. Baitu zer daukadan. Baina, Pruden, zer erran dizut? Ez daukazu ideia honikada? Torri, garbitu eginen dizut. Esker mila laguntza orogatik. Zorretan nago. Benetan, ez zaude zorretan. Laster itzuliko dizut semearen atorra. Ez da beharrezkoa. Zer gertatzen da? Jatia zibila da. Zure senarrak parte eman du. Ezin liteke. Zuk ala uste? Ez egiteko eskatu nizun. Baina zer duzu, maitia? Guardia zibilak dira. Bernarden bila datoz, ezta? Ez da posible. Zaude lasai, nik ez diot inori deitu. Buenos días, agente. ¿En qué puedo ayudarle? Capitán. Por favor, que la guerra terminó hace tiempo. Llámeme Manuel o doctor. Como usted quiera, don Manuel. Traigo una citación judicial para usted. ¿Una citación? Sí, por lo del accidente de su hijo. Emeterio Zárate, el campesino que con su negligencia provocó el accidente, permanece detenido. Comprendo, no faltaré. Muchas gracias. Don Manuel, disculpe, es la costumbre. No comprendo, agente. Y entre nosotros, si bebe estando de servicio, mastique después una ramita de perejil para disimular el aliento. ¿Perejil? Gracias por el consejo, don capitán. Etzebitzen zure bila. Gutun bat ekartzera etorri dira. Senarrak epaiketara agertu behar du. Itxura danez nekazari bat semearen istripuan ahazturik dago. Zauritua laboraria balitz, inork luke nekerik hartuko errudunaren xerka. Nire semea sari zara. Elbarri geratzekotan egon da. Norbaite burugabe jokatu badu, ordaindu beharko du. Bakoitzari berea, hori da legea, ala? Nik ez dut lege horretan sinisten. Zein legetan? Zeure senarraren eta bere lagune legean. Nire senarra gizon zintzoa da. Eta ez daukazu geizki ezaka aritzeko motibor. Alde egin dute. Tira, orain, joan zaitez. Ama, kezkatuta izanen duzu. Zaindu zauri hori ez da dila gaiztatu. Estimatzen dizut. Eta barkatu entradua. Lasai, ez da deus. Oraintziak amari gure partez.
Agur, patro. Ezkile elizatarian aurkitu genuenean, hasierako nire asmoa miserikordia ematea izan zen. Baina, sakristaua umearekin karinatu eta etxera eraman nahi zuela errantzidan. Artean gizon prestua zen eta nik baietz. Orain argi dago oker egin nuela. Barkatu genekien. Zer duen, Angela? Galan erratza pasatu armen, baina gero ginen dut. Ez, egintzan orain, ez zion ardura. Ondida. Bueno, horixe, bada garaia, mutila mozkor horrengandik apartatzeko. Eta zer egingo duzu? Erreformatorio batera bidali. Gaixoa. Gaixoa, zuk erran duzu. Zer gertatzen duen, Angela? Deus ezin Vicente. Dena den, kontu delikatua da eta zuen iritzia jakin nahi nuen. Mutilaren onerako bada. Horrela jarraitu ezkero gaizki bukatuko du. Ados orduan? Bai, ados. Ez dezatela gero erran nire kapritxoa izan denik. Osongi. Eta orain eskadi ezaiogun jainkoari argitasuna. Egin dezagun otoi. Aitaren, Espiritu Santuaren. Amen. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zarazu, Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria Jaunikoaren ama errebitu izazu pekatarien alde horrein. Lagun honak dauzka zure semeak. Autoa etzaio edo nori ustean. Nire kontu da, Manuel. Zeuen bertxe deuz. Ez, nik dakidala. Cuando un perro forastero pasa por cualquier lugar, los perros del arrabal salen a olerle el trasero. Zer gertatzen da? Zibilak atzetiz azkan hau, hemen paseo behar oinau gaua. Ez, nik benetan ezin dut. Kabentiora, patro! Oie tiro egin eta gero galdetza egiten. Andrea! Ez egiten dezu ezuek hemen. Abiadore bat harrapatu dute. Eta basoa zibilez gainezka dago. Ez daukagu, gaua non pasa. Tira, sartu sotoa. Baina txintik atea gabe, Txei, azkar. Etxe seguru bat behar dut ordu batzuetarako. Bidasoa pasatu, après pour rester. Atxeden, hartzeko. Egopak lehortu, eta errenteriarat susmorik gabe heltzeko. Ideia ona da. Baina ze etxe da hori? Bon. Ez da pentsatu ere. Nik ahal nuen egin dut oain arte. Eta lagundu nahiko nuke, baina ezin dut. Familia ez dut honetan nahastu nahi. Nera senarrak ez daki deus. Esan inean, frankista utzazala. Bai, mediku ospetsua da. Eta egia, gerra garaian nazionalekin egotea tokatu zitzaion. Horregatik? Ze maison c'est parfait. Segurua da. Inor ez da ona ginen abiadore aliatuen bila. Harrien azpian ere begiratuko dute alemanek. Ieslariak daudela jakiten dutenian. Ez erantzun orain. Demora behar bat duzu, pentsatzeko. C'est bon? Nera senarra. Ze Manuel, ongi altzaude?
Bai, ongi oso ongi. Okerren bat? Zerratik ez duzu berokia erantzi? Ez kezkatu. Ez da deus gertatzen. Gabon, Miren. Guardia zibilaren abisu bat akart. Abiadore bat hil dute. Ingelesa. Hemen, herrian? Istiluren bat izan omen da mendian eta tiro egin diote. Manuel, kuartelera joatea nahi dute hila dagoen ziurtatzera. Ez dakit noiz bueltatuko naiz. Ziurtatzera. Ez ote daude bat ziur. Aio, Miren. Abiadorea hilik dago. Patro, zoaz herrira ea zer dioten. Ezin dizut lagundu, Dede. Miresten du zure kemena baino arriskutsuegia da niretzat. Beldur naiz. Belgikatik dator sarea. Ta ia guztiak emazteak dira. Zer guste duzu? Haiek ere beldur dira? Bai, baina nik familia daukat. Eta honetan sartzen banaiz, ez dut uste nire burua bakarrik arriskuan jarriko dudanik. Guztiak jarriko ditut. Eta ez dut uste horretarako eskubiderik daukadanik. Zure azken hitza da? Bai. Jenergian etorra proxe. Zure erabakia da eta nik errespetatu. Esker mila guztiagatik, laguntza handia da. Honi ba, nahi duzunean. Mapetit, ezan kopetori zimurtu. Zertara datoro enpresa. Zibila gatzetik zazkan hau, muga ere alemanez lepo ongo du, noen ezin gaitu natea. Gera zaitezte hemen, baina zaratarik atera gabe. Nire senarrak zerbait susmatuko balu. Guardasoloaren bila bueltatu naiz. Manuel. Manuel. Azalduko dizut, Manuel, entzuidazu arren. Entzunen dut, bai, ez dut pertzeritezio. Nondik atera da jendea? Nor dira, eta zertaz ez dut deus susmatu behar. Laguntza eskatu ziaten. Jende zintzoa da eta egin nuen. Etzen nire asmoazuna astea, baina korapilatu egin dira gauzak. Orain ezin zaretatera. Guardia zibilak eta militarra daude kanpoan. Patro. Arriskutsu egia da. Patromikuek ikusi egin gaitin. Ez dut uste nagusiak salatuko zaituztenik. Hemen geratuta lepoa jokatzen dugu, ha? Bai, ba, orain ateratzen bazarete. Lagundu egin behar nien. Printzipioengatik. Gizalegez jokatu. Ez dira bereak jainko arren. Arriskuan daude. Hiltzeko arriskuan. Eta egia erraten badizut, berriro ere eginen nuke. Arantxa ura gordetzen didazu oraindik ez da. Ez didazu barkatu. Ze barkatu behar nizu? Ikusolena. Errudun jotzen dauzu, Pedro Nazionalek fusilatu zutelako. Baina ezin izan nuen deus egin irene. Sekula ez duzu horretaz hitz egin. Badaba garaia? Nienago, arroe gerra irabazi izan. Hau ez da herri bat. Hau kanposantua da. Zer entzuten duzu? Isiltasuna. Mintzatu ezin diren hildakoen isiltasuna. Eta erregimen hau justifikatzen duten bizidunen isiltasuna.
Man zigarreta bat. Enekin jara erretzegoenik. Nik ere ez. Manuel! Manuel! Ia, barkatu jazu arre. Barkatu. Ez dakit aldu. Badakiten nuela familia arriskuan jarri behar. Nuela etxean jendea. Horregatik azerretu naizelakoan, gizan legez egin omen duzu. Ze uste duzu, nik ezin dudala gauza bera sentitu? Manuel! Hori pentsatzen duzu? Zergatik. Nazionalekin borrokatu behar izan nuelako. Ezin nuen aukeratu egin. Beti dago aukeratzea. Prudentzia, osegi aurrera. Erakutsi esko hori. Egia da, orduan entzun dudana. Azkonarraren kaiolan sartu dek eskua. Okurritzea ere. Ai, ezkarra nik alaba izan nuen. Ez dakiz zer duzuen mutio buruan. Hau ez da eskilaren kutsuna. Bada? Ez da, eskonarrak koske egin zidan. Jakina. Ba, eskilari ez aien inoiz desgertatu. Kontu zibiltzen delako, errazun non dagoen. Ez. Pruden, ikusten baduzu erraiozu Don Bizentek erreformatorio batera bidali nahi duela. Ez dute aurkituko. Jende asko dabilaren bila. Baina inori ez aia okurrituko txabolan bertan begiratzea. Hau izan da gure azken musioa, Bernard. Ezin dut honekin segi. Beatriz. Guazen urgun hemendik. Elgarrekin. Gureak hemen bakarri dauka zentzua. Laso bat. Ezkutatuta. Usa piztia bagina bezala hitz egiten du. Sapiztia bezala portatu gara agian. Zerran hori. Horrekin ezkonduko nahi. Nigandik urruntzen ez bazara. Zure bizitza arriskuan egonen da. Beatriz. Egan. Ena unala maite. Ez du nola nirekin egon nahi. Inork zu biltzea, Bernard. Horixe ez dut nahi.
Beatriz. Así que usted niega haber dejado el carro descalzado en el talud. Sí, señor. Lo niego, señor. El señor Emeterio Zárate afirma tener un testigo que vio cómo otro dejó caer el carro. Bueno, pues hágale pasar. Es alcohólico y trabaja para el acusado. ¿Es verdad que vio usted cómo alguien empujaba el carro? Sí, señor. Sí. Le quitó el calzo y lo echó cuesta abajo hasta quedar en mitad de la carretera. Y ese alguien que vio usted no era el señor Zárate, entiendo. No, bueno, sí, entiende usted bien, sí. ¿Recuerda qué hora era? Pues no. No, porque venía de donde Arana y... De haberse tomado unos cuartillos de vino, entiendo. Bueno, no sé. Dígame, ¿de qué conoce usted al acusado? No, Manuel, yo no le he obligado en nada, ¿eh? La verdad, Damián. Cuéntales la verdad. Cuéntales lo que viste. Y le advierto que si miente, puede usted acabar hoy en la cárcel. Bueno, igual un poco sí había bebido, no mucho, lo normal. Bueno, ya es suficiente. Alguaciles, llévense de vuelta al acusado al calabozo. Y usted, hombre de Dios, deje descansar la botella de vez en cuando. ¿Un purito, señor Larralde? Kutxuna bueltatzera etorri naiz. Eta aiateko zerbait ekarri dizut. Ez pasara irteten xague jango dute. Don Vicentek erreformatorio batera bidali nahi zaitu. Agur. Itxoin, nola jakin duzu? Atzo entzunion. Jateko ekarri duzu, benetan. Irtean, eta ikusiko duzu. ¿Y usted cómo se encuentra, don Valentín? Ay, yo solo puedo estar mal o muy mal. Y ahora estoy muy mal, Manuel. Debería operarse. Y dale con la dichosa operación. Yo no le veo otra alternativa. ¿Y qué podía vivir más? ¿Un año? ¿2? Además, la operación cuesta un ojo de la cara. Y total, ¿para qué? Los dolores y el ahogo no me va a quitar nadie. Demasiado gasto. No diga tonterías, padre. Que tiene cuerda para rato. Ay, a cada cuto le llega su San Martín, hija. Lo único que quiero es verte casada. Así se lo prometí a tu madre. Todo lo mío se va a quedar para la chica. Eso no es lo más importante, Valentín. Lo importante es que se quieran. ¿Y se quieren, coño? ¿A que tú le quieres mucho?
Sí, mucho. Pues casaros de una vez. Quiero morir tranquilo. Estoy cansado, Manuel. Voy a descansar un ratito. Garrantzitsua da, arnasa ongi hartzea. Eskatu hau botikan, eta segi dezala eukalipto lurrinak hartzen. Eskerrik asko da, Manuel. Honi bisita egitera joanen naiz arratsaldean. Etorri nahi baduzu? Gustora joanen nintzateke. Baina ezin aita bakarrik utzi. Aixe konponduko dugu hau. Ireneri erranen diogu zu ordezkatzera etortzeko. Ados? Ederki. Ez da gezurra piztietatik babesten du, begira. Ikusten duzu? Baina hori ziraunaren antzekoa da. Sugegorria. Zirauna, ez du deus egiten. Ez zara tontuna, baina sugegorriekin ere balio du. Hartu. Zuretzat betiko. Mila esker. Juan, ara nor etorri den? Kaixo, Juan. Zer moduz? Berriro elkarrekin ikusten bazaituztet. Bertan akabatuak inen dut. Erraiezu. Komunen arma. Ondo doaz gauzak, Beatrizekin? Bai, zeba. Unkitu egin da nioean kateaturik ikustean. Hospitala ez da inora leitzeko legua. Aizu, Juan, zerbait galdetu behar dizut. Bai, erran? Pistola bat topatu nuen autoan. Eta harritu egiten zara? Falangekoa naiz. Bizkarra zaindu beharra daukat. Enizun nik erakutsi armak aldean eramaten. Gerra aspaldi amaitu zen. Ezin dugu tiroka segi bizitza osoan. Erran hori mendian barren amendeku bila dabiltzan makisei. Juan, istripua izan zenuen egunean, gazte bat etorri zen etxera bala zauri batez. Zure arrebaren ezkontza ezagutu zenuen, Bernard. Sofiren semea, zure amaren lagunun bat. Litekena da erresistentzia frantsesarekin loturik egotea. Eta zer ikusi daukat horrekin? Zer horrek azaltzea espero nuen? Nik ez dakit zer gertatu zitzaion gorriari. Zuei bisita egin egin zuen. Beatrize sorpresa eman eta istripua izan nuen. Amaren partez. Angela, torrona? Zer du hori? Zer? Lepoko txintxilikaioa? Hau. Hori sorginkeria duen badakin? Garai batean zutan erretzen ziren sorginak. Nien ez orgina. Bazakinat.
ia ingerua ez. Nondik atera dun? Lagun batek eman zidan. Eskilak? Ez. Apezari gezurra esatea bekatua du. Non dago? Ez dakit. Bigarren gezurra eta Jainkoaren etxean. Joan egin behar dut. Egon hor. Torra diona. Tira, Angela. Libratu ire kontzientzia, tabakean joanen naiz. Gezur errandidan? Pablo? Don Vicente nauk. Irten adi? Matias hemen etzagok. Nik lagundu nion Damiani txabola hau egiten. Badakit non egonen den. Egon geldi arraioa. Askatu! Askatzeko zerria! Guazen. Hobeto nago. Juan, albiste bat daukat. Zure amak eta biok ezkontzarako egun aukeratu dugu. Militarrak. Manuel. Horre. Pistola bat aurkitu dut. Semeak idatzen zuen auto. Galdegin semeari, jauna. Egunen batean eskertuko didakilegatik egiten ari naizena. Aitarekin egon nahi dut. Akaso hobeto abezarekin, alproja horrekin baino. Hay bastante riesgos, pero me temo que habrá que operar a Manuel. Beatrizek eta Bernardek elkar ikusten zuten. Asko maite du Juan. Baina ezin izan nion eutxi. Zuk erran zenion apesari eskilan zegoen. Honek ezin du jarraitu. Sukar handia dauka eta ahul dago. Badakit Bernard salatu nahi duzula istripuaren kariaz. Pruden! Ziten dukik hemen? Bernard ez salatzeko konbentzitu behar duzu. Zeu bakarrik lor dezakezu hori.